Mirian Otxotorena naiz, Iturgoien gaude, eta 2010 urtean erabaki nuen abeltzaintzan sartzea. Eta zu orduan ze hasi zinen, erosten 20 ardi? Edo zer? Bildotxak. Bildotxak? Jode, Miriam. Bildotxak, egokitu behar ziren. Eta gero ardiak, zer ardik erosiko dituzu zarrak? Nork esaltzen dituzu ardi onak, ondo daudenak. Orduan bakarrik saldu ziaten 8 bildotx. Eta ja hurrengo urtean egin un tratu hartzai batekin, berarendako gordetzen ez zitunak, eta hori juten zan 20 bildotx, 30 bildotx, eta hola 2-3 urte eman ditun. Orduan astiro. Poliki jun naiz. Ske! Ta! Ardi hauek dira lehen urteko bildotxak eta oraindik umatzeko ez daudenak edo hutsak daudenak. Astelehenean hola jaitsi genitun menditik, elurra egin behar zulako eta utzi ditugu hemengo soroetan. Eta ja daude ikuilun ondoan eta ikusiko dugu hurrengo egunetan zer egiten du. Momentuz utziko ditugun behan, ze goikoa daukagu dena elurtuta eta elur desente dago, eta eguraldien arabera. Eguraldi kaskarra jartzen baldin bada eta hemen ere lurra hasten baldin bada fuerte eta hori barrura sartuko ditugu eta bestelan utziko ditugu kanpoan. Ikusi dut bustanekin dituzuela. Bai? Eta, ondo? Ez da hain erosoa jeisteko, azkenean garbituta dagoenean eta isatxa gabe juten zera pin-pon-pun azkarrago egiten eta isatxa hor dago. Baina ja ikasten duzu pezonerakin manejatzen. Hemen bero horrekin eta hori ere daude euliak eta gauzak, arazoak ematen dute, eta hemen egiten dutena bai da mozo, baina utzi estaltzeko matzana. Natura ditzen zaio hemen. Esatxa mozten da lau behatzakin natura babesteko. Natura, ze polita. Gauden lurraldearen gatik, oinarritzen gera mendiko larretan, komunalean. Orduan, ia sasoi gehiena kanpoan ematen dute mendian, eta gutxi gora bera, abendu arte edo urtarri arte goian egoten dira. Garai horretan, izaten da normalean ere, umatzen dutenean. Orduan, guraldien arabera, hasten dira umatzen mendian, eta umatuta daudenak jaisten ditugu eta sartzen ditugu hemengo ikuilura. Zelan dakazue loteka edo zelan doa? Parke hontan umatzeko daudenak, eta gero ja, umatuta gero ja, hasten gara pasatzen bildotxak eta xuriak eta hori beste parte batera, eta hemen ditugu. Ez dakitenak edaten bakarrik, arazoren bat daukatena, eta umatzeko daudenak. Normalean egiten duguna, bai amaren zenbakia apuntatu, jartzen dugu beste zenbakitxo bat axuriari, jakiteko ama eta semea zein den, gero ere bai aurreraka usteko, eta ikusteko ere bai zenbat esne ematen duen, eta holako gauzak, eta gero ja pasatzen dugu beste aldera. Garai batean egiten zuten krontalan jarri beharrean, jartzen zioten lazitos. Oialak, bai hankan amari, eta semeari jakiteko zein zen ama eta semea. Hori izango da. Uste dut hori izala. Hartuko diogu ardia. Torri. Hau egiten duzue beti jaiotzen diren guztiakin? Usten diegu. Usten diegu berez ikasteko. Berak ez zuelako ondo hartzen? Ez duela ikasi hartzen, eta orduan jartzen duzu hartzeko. Egun batzuk eta gero normalean ikasten dute. Eta baldin badago baten bat ez duena nahi, ez duena maite? Ez duela maite... Zer egiten duzu, banandu biak? Jartzen genitun paridera batean elkartutak eta hori, baina aurten ez dugu ari hola. Markatzen ditugu eta hartzen dugu ama eta jartzen diogu. Pixkatola jartzen ditugu edaten, ustutzen diogu errapea, hola esnea eta usten ditugu. Egiten duguna da normalean
begiratu, edanda baldin bauka errape bat edo ez, jakiteko edanda dagoen ala ez, eukitzen ditugu asuriak, eta horren arabera jartzen diogu errapean. Eta gero ja, ikusten baldin badugu edaten dutena eta indartsu daudela, pasatzen ditugu bestaldera. Amarekin egoten dira? Amarekin egiten duguna da, gutxi gora bera, hori, arrak eukitzen ditugu hilabete bat, gutxi gora bera, 12 kilo egin arte, eta emeak uste ditugu denak aurreraka. Bai. Eta orduan, horiek bai uzten ditugu 15-16 kilo arte amarekin. Bale. Orduan, banatzen ditugu bildotxo horiek eta ematen diogu pentsu pixkat, forrajea eta gazura. Ematen dieni gazura. Bai. Hori, gaztategitik sobratzen zaigun gazura hori, azkenean proteina asko dauka, egiten diguna da erakatsi hori edaten. Eta gero nahiko goiz, martxoan edola eguraldi ona eta eramaten ditugu soron batera, belarrakin, eta han botatzen dugu pentsu pixkat, ura eta gazura eta kanpoan, eta asko hobeto daude barruan baino. Eta gero ja udaberrian, joten dira mendira. Gora ardiekin. Azkenean gure hartalde hau oinarrituta dago komunalean. Komunale gabez gera deuz, eta orduan modelo estensibo bat da eta kanpoan egon behar gera, alden eta gehiena. Ekainako hilabetean, orain arte egiten duguna da jeitsi mendian. Igotzen gera gora jeisteko makinakin, pixkat, azkenean aprobetxatzeko mendiko belarra, beraiek ere bere sasiak eta bere gauza jateko, eta gure autonomia azkenean mendia da, ez? Eta pixkat oinarritzen gera bertako rekurso horiek aprobetxatzen.